Kaixo, ni Aitor naiz, eta gaur arte romanikoa eta gotikoaren arteko ezberdintasunak kontatu nahi dizkizuet. Bi arte estilo hauek erdiaroan eman ziren, lehenik erromanikoa eta gero gotikoa. Hemen aurkibidea daukazue. Eta denbora lerro honetan ikusi dezakegu erdiaroan zehar estilo erromanikoa garatu zela hasieran, beranduago gotikoa eta ara modernoan berpizkundeko errenazimendua eta barrokoa berandu. Kontua da, gu erdiarokoetan zentratuko gara. Vale. Esan bezala arte romanikoa 11-12 garren mende horietan edo garatu zen, eta arte gotikoa berandu 13 eta 15 garren mendean artean. Garrantzitsua da gogoratzea arte mota estilo guztiak apreziatu behar ditugula, eta ez dagoela bata bestearen gainetik. Arte romanikoa hemen ikusi dezakezue, bere barietate ezberdinetan gogoratu, artean garainetan, arkitektura, pintura eta eskultura landuko ditugula bereziki. Eta arte romanikoa izan zen, 11 eta 12 mendetan Europan garatu zen arte mota bat, oso gizarte kristaua zenez, kristautasuna zen gizartearen zentro, eta horregaitik eraikuntza religiosa hauek, edo arte religiosa hau garatzen da. Orduan, gai guztiak kristauak izango dira. Eta azken finean, herria analfabetoa zenez, funtzio ezitzaia izango du arte mota honek hau da. Garrantzitsuena da Europako jopu, nekazari eta orokorrean pertsona analfabeto haiei erlijioa irakastea, erlijioa kasu honetan kristaua, hasiera batean. Kristau katolikoa eta gero ortodoxoa baita ez. Azkenan kristautasuna erakutsi behar zaio herriari. Eta nola egiten da hori nolabait Bibliako elementu nagusiak edo eskultura, pintura edo arkitekturen bidez badiraziz. Orduan, arkitekturari dagokionez, elizak, ermitak, monasterioak eta egingo dira gehien bat. Eta gero, eskultura eta pinturari dagokionez, kontuan hartu behar da, elizen barruan dauden eskultura eta pinturak integratuta egongo direla elizetan. Azkenean, elizak ez daukate apenas lehiorik, orduan hormak pintatu behar dira eta baina kontuan hartu pintura horiek edo eskultura horiek ez daudela pentsatuta bakarrik egoteko erromatar edo grekoen eskultura bezala adibidez. Ez kasu honetan arkitekturaren parte dira, apaindura erabat. Bestalde, kontuan hartu behar da, erromatar jakintza galtzen denez, naturaltasuna eta galtzen da, orain helburua ez da pertsonak era, naturalagoan eta kasu haietan idealizatuan egitea, baizik eta era simbolikoan. Argi geratu behar da, Jesusen eskultura da, Jesus dela. Arkitektura da arte mota guztietan garrantzitsuena, batzen ditu erromatar eta germaniar elementuak, eta nola ez daukaten jakintza tekniko handirik, ez dira gai eraikuntza handiak egiteko, arrizko horma sendoak egingo dituzte, eta ez dakite lehio handiak egiten, beraz, oso argi gutxi sartuko da, eta eraikuntza ilunak izango dira. Zan bezala, eskultura eta pintura, apaintzeko dira, hor ikusten dituzuen argazkietan ikusten den bezala. Hor adibide batzuk. Eta hemen ikusi ditzakegu elizan oinplanoak. Asko basilikalak dira, erromataren basiliken eredua jarraituz, 3 naberekin normalan. Gero, gurutze formakoak ere sortzen dira. Azkenean, jainkoa zerutik begira badago, gurutze forma ikustea edo erakustea komeni. Arkitektura erromanikoaren elementuei dagokionez, kontuan hartu behar dituzu, elementu batzu direla sostenituak, hau da gainean daude, eta gero daude elementu sostengatzaile batzuk haiek eusten. Noski oso eraikuntza sendoak egin behar zituzten, ez egiten pisu gutxiagorekin eta altuagoak egiten, eta horregatik horma eta kontrafuerte oso sendoak egongo dira. Eta bestalde, gangak normalan kainoi gainga izango da, edo batzuetan ertz ganga. Eta batzuetan zinborrioa edo kupula erdiak ere egiten zituzten. Baina hor barruan ikusten duzuen bezala, nahiko eraikuntza ilunak izango dira, eta apaindura gutxirekin. Hala ere, badaude hor, behan ikusten dituzuen elementu apaingarri batzuk, noiz behin agertzen diren. Fromistako San Martin izan daiteke romanikoaren
adibide argienetako bat, hori ikusten duzue, eliza txikia, polita, planta basilikarekoa, bi dorretxo, sinborrioa, eta, bueno, nahiko bajua, iluna, eta argi gutxi. Barrutik, irunabeak ikusten dituzue, transeptua baita ere, gurutzatzen dena, nabe zentralarekin, eta hor dago, bueno, gurutsadura. Eta, bueno, inplana ere ikusten da, agian apurtxo bat duet hori guztia. Atariari dagokionez, hainbat apaindura egiten dira, hor normalean hartzen da jainkoa, eta, bueno, teak eta bar, eta nintela, mainela, arkibolteta. Hemen ikusten dugu, eliza erromaniko bat kanpotik, eta baita ere barrutik, ez? Argi ikusten da oso iluna direla, ez? Azken ni monasterioa dago, eta kasu honetan, elizari klaustro bat eta monja bizi eta lan egiten dituzten lekuak gehitzen zaizkio. Bueno, fijatzen bazarete, arkuak eta bar izango dira erromanikokoak, ez? Erdipuntoko arkuak, kainoi gangak eta bar. Leiho txikiak eta klaustroa. Irekiagoa baina ere, bueno, erdipuntuko arkuekin. Vale. Pinturari dagokionez, freskoa egiten zuten gehien bat, honek esan nahi du, horma handiak zeuden, ez leihoak txikiak zirelako, hormak esetu eta bertan, lehortu baino lehen freskoan, margosten zirela pinturak. Fijatzen bazarete, arkitekturaren menpe daude, hau da, ez dira pinturak ez daude eure bakarrik eta adaptatzen dira elizaren formara. Ez dago naturaltasunik, hor dauden pertsonak eta bar ez dira benetako pertsonak. Dira simbolikoki, adibidez Jesus, Maria dena delako. Horretarako estereotipo eta ikonografia konkretua erabiltzen da adierazteko gauzak. Fikatzen bazarete, almendra horretan dagoen jainkoa, bueno, azkenan alfa eta omega izkiak ditu albo banatan, adierazten alfa, hau da, hasiera eta omega bukaera dela. Hau da, jainkoa da guztia, hasieratik bukaera. Eta horrako simboloak denbora guztian erabiltzen dira. Bestalde ikusi dezakezue, Jesus bera adibidez, ez dela ume bat. Ezkenan, simbolikoki adierazten nahi dute jainkoa dela eta berez ez da ume bat, ez? Ez dago perspektibarik, hau da, laua da, dena. Ez du ematen dagoenik atxean ezer. Bestalde, atxean ez dago paisairik. Esan bezala, ez dute pilatzen errealitatea adieraztea. Ez dauka zentzurik. Eta gero, bueno, oso kolore biziak erabiltzen dituzte, igarria izateko. Funtzioa azkenan argi eta garbi erlijioso didaktikoa da. Ez dute nahi pintura ederrik egitea, baizik eta erabilgarriak. Nahi dutena da, herrian alfabetoari erlijioa irakatzi, ez? Orduan gaia izango da gehien bat erlijioa. Eta horrean ikusi dezakezuen, noblek eta batzuetan egiten zituztela ere haien bizitzari buruzko pinturak edo liburuetan agertu dira eta bar. Ikonografia romanikoari dagokionez, esan bezala, ikonografia erabiltzen da adierazteko gauzak, eta hor daukago adibide honenetako bat. Lau evangelistak, evangelioak idatzi zituztenak, onartu ziren lau evangelioak idatzi zituztenak hor daude, bale? Mateo, Marko, Lukas eta Jon. Baina, kasu bakoitzean nola dakigu nor den nor? Ingerua Mateo da, Lehoia, Marko, Idia Lukas eta Arronoa Jon. Eta orduan horrela adierazten diguten nor den nor. Orduan benetan, klaro, haien aurpegia jarriko balituzte pertsona batzuk, nork jakin nor diren, baina animalia jarrita badakite. Eta adibidez hor ikusten dituzue egoekin, zergaitik. Baina zuzen ere, egoak adierazten dutelako, nolabait, euren zerutasuna edo, zeruko aingeruekin edo lotuko diratek, ez. Hor ikusten dituzue, laurak, albo guztietan. Eta, bueno, eskulturaren kasuan ere, azkenan pinturak bezala, bai herri forma, estatua forman, laguntzen dute arkitekturaren barruan zerbait apaintzen, ez? Gaiak erlijiosa dira eta ez dago naturaltasun handirik. Hor gartzen diren pertsona, hor badakigu Jesus dela, baina benetan ez dauka pertsona baten antzik, ez da oso naturala. Gurtxan dagoenez, lortzen du ere helburua, guk argi daukagu duda gabe hori Jesus dela, eta hori da haien helburua, ez? Hemen ikusten duzue Maria eta Jesus, baina Jesus beste behin ez da ume bat, aurpegia nagusi batena da, ez?
Eta, bueno, beste artelan batzu, tapizak, relikarioak, likagolotxo. Vale, arte gotikoa oso ezberdina. Azkenean hemen ikusten duzun bezala, argia eta arku zorrotzak dena datuko du. Eta eskultura eta pintura askoz naturalagoa eta paisaiarekin izango da. Horren, zer gertatzen da? 20. mendean Frantziak sortzen da arte estilo hau eta apurka-apurka edatuko da eta ordezkatuko du aurrekoaz. Orduan, beste behin kristautasuna da gai eta ardatz nagusia, baina hiriak garatzen joan diren einean, hartuko da katedrala eta hiriko kulturarekin bat egiten hasiko da, diru gehiago dago, arkitektoa jakintza gehiago, eta horren hasiko dira gauza, eraikuntza konplexuagoak egiten. Bado elizak, katedralak eta baita ere jauregiak, eta batez ere bi ezaugarri izango dituzte. Altuera, oso garaiak izango dira, eta argia, beirate handiak izango dituzte. Eskultura eta pinturari dagokionez naturalismorantz joera egongo da, apurka-apurka naturalagoak izango dira bai pinturetako pertsonaiak edo bai eskulturak, hau da, benetako pertsonetatik hurbilago egongo dira. Eta jarraituko dute arkitektura apaintzen, baina hasiko dira apurka-apurka independizatzen eta arte mota hau garatuko da haiek bakarrik, ez? Exento. Hala ere, gai gehienak erlijiosoak izango dira, ze gehienetan ere, Eliza zen Europa osoko erakunde nagusi eta boteretsuan, ez? Eta garaiko pertsonen ardatza hori zen erlijioa. Arkitekturan, klabea izango da arku zorrotza asmatzea. Azkenean, arku zorrotzak, hori ikusten duzue, eta arku zorrotzak zer egiten du? Gorantz impulsatzen du eraikuntza, bale? Orduan, gurutze gangak egin daitezke arku zorrotzak erabiliz, eta orduan gora doa eraikuntza. Orduan, pentsatuko duzu, bale, perfecto. Daukago eraikuntza da, gorantza doana. Eta zer? Zergaitik ez zuten egiten aurretik. Era honetako arkuak hori albidetzen dute eta gero garatu zuten kanpotik kontrafuerte estruktura bat, arbotantekin eta orain ikusiko dugun bezala, erdiko pisu guzti horri eusteko. Orduan, lortu zituzten eraikuntza garaiagoak eta lirainagoak, eta gainera, eraikuntzaren zati batzuetan ez da, naiz eta horma egon, benetan horma hori ez dago sostengatzen gainean dagoen pisua. Pisua zutabetatik doa gurutze gangetako nervioetara, eta orduan, estruktura guztian jarri daitezke pila bat leiho, ze leihoa dagoen lekua, ez dago gainean dagoen pisua sostengatzen. Orduan horrek albidetzen du, askoz argi gehiago sartzea eta nola jainkoa irudikatzen da argiaren bidez. Oin planoari dagokionez, gurutze latindarra garatzen da gehien bat. Eta hemen ikusi dezakezu adibide on bat, ez? Edifizio garaiak eta argi askorekin. Eta hori ikusten dira arbotanteak, sostengatzen pisua. Gargola baita ere, apaingarri gehiago dago, eta adibidez palazio. Adibidez jauregi hori Venezian dago eta gotikoa da baita ere, arku gotikoa ditu, ez? Eta, egia esan estiloa oso anitza da, ez dauka zer ikusi ezakit. Europa erdialdeko gaztelu horrek edo Milango katedralak duomoak, ez? Edo Ingalaterrako gotikoak beste estiloa da. Baina, kasu guztietan ikusten dugu, eraikuntza altuak direla eta argi asko daukat. Klaustroa. Eta horren, hemen daude elementuak, eta alde batetik apaingarriak eta sostenitua dira, hor dituzue, eta beste alde batetik, eta garrantzitsuagoenak ziurrenik dena azaltzeko, arbotanteak, hormak kontra hormak, edo zutabea pilareak eta bar, zehoia daude hor sostengatzen estruktura guztia, bale? Eta elementu sostenitu, gurutze ganga, oso ganga politak dira, eta erromanikoa baino dotoreagoak, ez? Hor ikusten duzu, barrutik nola den katedrala, eta eskumako aldean ikusi dezakezue, badoela 3 zatitan manatuta dauden batzuk, tripartitoa edo triforia eta klahistorioarekin, baina beste kasu batzuetan 4 zatitan, izan ere tribuna ere gehitzen zaio. Hemen ikusten da estruktura, baki vertikal batean, eta hori ikusten duzu argi eta garbi erdian dagoen nabea, doala gora, baina hori sostengatzeko behar dituzula arbotanteak, pinakuloak eta kontrafuerteak, ez? Eta gero, bi nabe lateral daude. Hemen ikusten dugu, katedral estilo tipiko, gotiko estiloko katedral tipiko bat,
azkenean gurtzea egiten du hor, transeptuan, gurtzadura, nabe zentralarekin, eta gero askotan dorreak izaten zituzte. Bestalde, ataria ere, askoz garatuago dago erromanikoan baino, apaindura gehiagorekin, eta batzuetan gableteak eta guztiz gehitzen dizkiote. Ikusten da hurbilagotik. Eta hemen, Notre Dameko 3 atariak, nagusia eta alban daude. Eta gero, behiratea garatzen dira, azken finean, posible delako behiratea jartzea, orain intentzioa da argi alik eta gehien sartzea, eta aprobetsatzen dituzte behirate horiek ere, estena kontatzeko, ez? Bibliako estenak askotan, eta arrosa lehioa da apur bat behiraterik famatuena, hor dauko zuen lehio borobil hori. Eskulturari dagokionez, funtzio didaktiko eta religiosoa izateaz gain, batzuetan gai laikoak ere badaude, erregen erretratuak eta bar, eta apurka naturalismo erantzoaz, ez? Orduan, fijatzen mazarete, hor da gertzen diren estatuak, errealistagoa dira, ez? Erromanikoan baino. Polikronismoa ikusten da, pintatuta daude, nahiz eta askotan galdu da pintura denborarekin. Mugimendu askoz gehiago adierazten dute, erromanikoan baino, erromanikoan oso zurrunak ziren. Eta, nahiz eta arkitekturaren menpe egon, batzuetan topa daitezke, eskultura batzuk eure bakarrik, ez? Mota ezberdina daude, hilobiak, erretaulak edo aurkiteriak. Eta, ikusi daitezke, adibidez berdinak, ez? Pinturari dagokionez, behirateak garatu direnez, orain ez dago paretari katedralen barruan pintatzeko, edo oso gutxi daude. Eta horregatik erretauletara egiten da zentra, egurrezko lauki zuzen handietan pintatzen da. Orduan, erlijio gaiak dira nagusi oraindik, nahiz eta erretratu batzuk agertu, batzuetan, liburuetan ere pintatzen zuten. Eta errealismorantz egiten dira pauso batzuk, fikatzen mazete, kasu batzuetan paisaia ikusten datzean, pertsonak alegintzen dira pertsona bezala irudikatzen. Eta mugimendu apur bat sartzen baita ere, ez daude zurrun, daude mugitzen, edo adierazten mugimendu. Kolore aberastasuna ikus daiteke baita ere, eta urre kolorea, kasu askotan. Ondoko paisaiak esan bezala, batzuetan sentimenduak adierazten dira, adibidez hemen aingeru horrek badauka sentimenduaz. Eta gaiak nahiz eta religiosoak izan beti, batzuetan erretratuak ere garatzen dira, beste hirian, ze burgesak aberazten doaz, eta haietako batzuk dirua daukate erretratuak enkargatzeko, ez adibidez hauek. Hau bukaeran berpizkunderantz hurbiltzen, ikusten dugu gero eta naturalismo gehiago daukatela kuadroak. Hemen ditugu beste artelan batzuk. Eta, besterik gabe goratu nahi dizu eta apur bat erromanikoa eta gotikoa zertan desberdintzen diren, bata bestearen ondoan ikusten behituzu, hobeto desberdintuko dituzulako, ez? Orduan, alde batetik arte erromanikoa da zurruna, funtzioa gehien bat religioso eta zitzaia eta naturaltasunik gabea. Baina, arte gotikoan naturalistagoa da, mugimendu gehiago dago eta argi gehiago baita ere. Argi eta garbi ikusten da eraikuntzetan, askoz ere garai, lirain eta argitxoa dira gotikoak diren eliza edo katedrala, eta hor eskerretan ikusten ditugu hor erdipuntuko arku eta kainoik gangadun eraikuntza nahiko baju, sendo eta ilunak, ez? Eskulturan ere aldaketa ikus daiteke, eskerrean ikusten ditugu erromanikoa diren eskultura, kasunetan estatua pedagogiko horiek, nahi dute jendeak jakitea hor dagoela Maria eta azpian dagoena Jesus dela, kasu batzuetan Jesusi koroa eta dena jartzen diote, ez? Nolabaiteko munduko tronu batean jesarrita dago, fijatzen mazadete. Azkenean, bere ama da, Maria da tronu bat, eta hor dago, Jesus, unibertsoa gobernatzen, ez? Eta, bestalde, eskuman, askoz naturalistagoa da, ze eskuman gotikoan ikusten duguna da, Jesus benetan dela ume bat, da ama bat eta ume bat, eta gainera ez dira zurrunak, apurtxat aldaka mugituta dauka Mariak eta horrekin adierazten du mugimendua, ez? Gauza ere ikusten dugu Ebarekin hemen. Eta portada erromanikoetan ere antzematen da, ez? Asko sinpleagoa dela eta gotikoan elementu gehiago eta lirainagoa daudela.
Eta pinturaren kasuan antzeko zerbait, ezkerrean ikusten ditugu oso lauak diren pinturak, ez dago volumenik, baina ja eskuman bai ikusten dugu ja volumena. Eta lehen kasuan helburua da, hain zuzen ere pedagogikoa, Maria eta Jesus direla adierazten da, baina bigarrenean ahalegintzen dira Maria eta Jesus irudikatzen, apurtxo bat errealistago egiten, ez? Freskoak ziren erromanikoan, hau da, elizen hormetan, baina bigarren kasuan baina ol pinturak egiten ziren, egurren gainean. Bueno, hau da bibliografia, eta hau izan da dena. Beraz, espero dut lagungarria izana nire bidea, eta besterik gabe ondo ibili. Agur.